zer espazen duz. Gau beltza. Ospatu, ba, metalgintzako greba... Bolsonaro etxera badi joala. Joango ote da, presto ote dago, argi, ze badirudi mundua bera, ustez arau demokratikoak ere gainbera erortzekotan ote dira beltza mugendonetan etorkizuna. Baina, izue, gauza beltza egongo da, gaua besteak beste, egunare bai, ziurre, zubi luze hau eta gero lanera itzuri zareten askorentzako ere izango zela, badakizue, gaur gauean, kolpez-kolpe berezia dugula, asteazkenero eta larun batero bezalaxe, gaur gainera primizia batekin, aurtengo demoraldiko kamikazea bueltan da, ibai, Fresnedoren esku ederretatik. No time to waste my time, I'ma make them wait. I'm a pancake bitch, but I take the cake. I'm gooey in the middle, baby, let me bake. Printzesa polita, bueno, gaina polita, zer da polita? Edertasuna anitza da. Eta anistasuna ederra da, ze polita gelditu zaidan hau, ze polita, ze sakona. Bai, ba, alaxe da. Eta gero ja, elduetan ere, batzutan, printzesa, a ber, barkatu, nahi olakoi esamera erradiazu, ez dakitela, guztoko dudan edo. Baina nahi, reina, printzesa, reina. Ez da ez edo nolakoa gaurko kamikazeko gonbidatua. Aizue, esango izogun ordean pista batzuk eman izkizu egulako. Eta zerrenda luzea duenez behirak urrengo dugu izan ere, gaur Bea Egizabal Olokiegi. Eta ezaguna izango duzue, baina ziur ez duzula ezagutzen zenbat lan egiten duen emakume handi honek, umoregilea delako, klauna ipuin kontalaria aktorea. Eta pentsalariare bai, mezu hauekin atzen ez delako geratzen. Tira! Gaur beraz, kolpez-kolpe atalean kamikazea bueltan dugula, guazen baina Bidaso aldera muga kontuak gaur ere albiste izango ditugulako, eta asteburuan ekimen deigarria eta gauez egindakoa, asteburua ez delako ospakizun edota izpirituei lotutako gauza bakarrik izan. Izan ere, erabat egiazkoa, egunez ere zoritxarrez oso agerian dena, gure estretxo propioa Bidasoa bilakatu den hori, muga itxita izan dugu euskaldunok urte luzez, baina oraindik ere muga handiago bilakatzeko zorian da. Ikusi besterik ez, asteburu honetan herritar ugarik hiritarrek zer egin duten muga hausi eta zabaldu ongi etorri izan dadin, beharra duen edo torri nahi duen orori. Mugaren bi aldeetako euskaldunak beharrean eta aipatu dizugun bezalaxe bazterrean geratzen ari diren guztiei ateak zabaldu nahian eta aurrera begira egoerak okerrera egin ez dezan mugaren bi aldeetako hiritarrak elkarturik ikusi ditugu beraz asteburu honetan aipatu dizuegu estretxo propio ere badulako Euskal Herriak. Bide horretan, aizue, kezkatzeko albisteak egunotan izan ditugunak besteak beste Bolsonarok ez duela momentu zasmo hondirik gauza lasaitzen usteko eta Lularen garaipenak agerian utzi duena edo nola ere Brasilgo laborategi sozial politiko horretan dagoena izan ere hauteskundeak irabaztea bera ere nahikoa ez izatekotan da eta hori etorkizun hurbila izango da.
Não existe dois Brasis. Somos um único país. Brasilgo adibidea Italiaren pareko ere izan daitekeena da. Italia albiste dugu ba egun hauetan baita ere, izan ere Mediterraneoko ilotzen putzu erraldoi horretan badirudi ba ez dutela laguntza emateko asmorik behintzat eskuineko agintari edo ordezkari direnak, hori ere albiste dugu, ez da azteko eta Mediterraneoan lanean ari diren ontziak badirela, itsasontziak salvamentu lanetan dihardutenak eta portu asko italiarrak bereziki itxita dituztenak. Etxeratzera itzulita, egunotan, greba egunak albiste batean eta bestean, baina bereziki Bizkaian, aipatu dizugu, Euskal Herriko gune populatuenean arazorik badela, badirudi Bizkaian normalki ez dagoela arazo handirik, aurrekontu onak izaten dira albiste, suteak izan dira azken egunotan baina, eta sutea bakarrik ez, grebak ere bai. Gure bidali berezi metaleroena da Aiara, eta Bilbotik zuzenean, gaurko egunak ere greba hotsak dakartzeta. Bizkaiko metalgintzako 44.000 langile inguruk lan hitzarmenen negoziazioa desblokeatzea eskatu dute azken egunetan egindako grebetan. Izan ere salatu dutenez FEDEN patronalak 11 hilabete daramatza lan itunaren negoziazioa blokeatzen. Ekaina eta Uztaila bitartean ere grebak egin zituzten, hala ere oraingoan ez da egon batasun sindikalik. Hala, LAB, Comisiones Obreras, UGT, CGT, CNT eta SK sindikatuek batetik, eta ELAK bestetik protestak egin dituzte. Edo nola ere, grebak jarraipen oso zabala izan du sindikatuen arabera. Izan ere, sektoreko langileen 185 baino gehiagok greba egin du. Eta arrakastaren adirazle da gainera Mercedesek larun batean gelditu zuela. Edo nolare, Aiara, eskakizunak zeintzuk dira? Besteak beste, soldaten igoera bat aipatzen delako, baina bereziki bizi mailaren garestitzea batetik, baina lan hitzarpena eguneratzea, mai gainean dagoena. Ez dugu astuko gainera, Bizkaiko metaleko lan hitzarpenak eragin zuzena baduela beste hainbat sektore eta ekonomia ezberdinengan. Bizkaiko metalgintzako lan ituna 2021ko abenduan iraungi zen eta ordustik lan hitzarmena negoziatzen ari dira patronala eta sindikatuak. Pasaden asteran izan zuten azken bilera bialdeek eta patronalak 14%ko soldata igoera proposatu zuen gehienez jota 4 urtetarako. Hala ere sindikatuek ez zuten onartu ez zuelako bermatzen eros ahalmena. Horrez gain, patronalak aurkeztutakoak hainbat atzera pauso zituela gaineratu zuten sindikatuek eta sindikatuek eskatzen dute besteak beste. Aldi baterako erregulazio espedienteak mugatzea, lanaldiak murriztea, subrogazioa handitzea eta malguntasuna baldintzatzea eta aldi berean aldarrikatzen dute soldata duinak, hau da, KPIaren araberako soldatak edukitzea sektoreko langileak. Egunotan beraz, albiste izan dugu, baita Bizkaiko suhiltzaileen Twitter kontua ere, nahi izan ezkero, harakatu besterik ez duzu, bertan
kontenede odoreak protesta gisa ez erretzeko eskakizun ere heldu delako, zutak tartean zirelako besteak beste. Honekin zer adierazi nahi dizuegu? Ba, egunotan, greba hotxak albiste izan direla, baina kalean ere antzeman dela, izan ere 44.000 langile eta inguru guztiari eragiten dien greba delako. Hori beraz, gaur izan ere, izan da piketerik, aiara, zer izan da gaurko egunaren arrankari dagokiona? Eguna argitu aurretik, Olarra eta Zamudioko Parke Teknologikoan 100 langile elkartu dira. Comisiones Obreras, LAB, UGT, SK, CNT eta CGT sindikatuek deituta eta ELAK deituta aldiz Amorebieta etzanon. Aurreko egunetan legez pikete informatiboak egin dituzte, baina goiz honetan giroa gaiztotu da. Beste egunetan tentzio uneak egon arren sindikatuek salatu dutenez, Zamudioko Parke Teknologikoan ertzaintzaren jarrera bereziki latza izan da. Izan ere, langile bat atzilotu dute ertzainek eta kargak ere egon dira. Grebaren eta greben jarraipena oso zabalak izaten ari dira, naiz eta beste batzuk hori izkutatu nahi, baina ezin dena izkutatu da, adibidez Mercedes gelditu dela larun bat honetan Bizkaiko Metaleko grebengatik, eta hori ezin da izkutatu. Eta ezin dena izkutatu da hemen gaur gertatzen ari dena. Eta beste behin ere galdetzen diogu patronalari eta Eusko Jaurlaritzari, zer eskainiko diozue Bizkaiko Metaleko langileriari? Esatu nahi dugu gaur bereziki pixkat ertzainak ekarri duen jarrera. Orain arte ere izan ditugu tentsio momentuak eta, baina gaurkoa ja beste kutsu bat izan duela, uste dugu edo. Karga oso potoloak egon dira, atxilotu bat ere, jendearen piketeko langileon jarrera pazifikoa izan da momentu guztietan, baina gaur bereziki latza izan da gaurko altzaren. Kandelak erizerri, tamargotu aurpegiak, trapuza harrak, kastain errea, antzinako historioa, guztiok batera, ustu kalabaza, eta bete ditzagun plazak. Gau beltza, zato zondo pasatzera. Gau beltza, beldur denak usatzera. Marrazki izidurak, baina ziur Bolsonarok oso gogoko ez dituenak zen ere Loa eta Laia. Bi neska apurtzaile banda bateko kideak, eta egunotan kalabaza horiek ikusi dituzu, ez da? Gau beltza aipatu dizugu inongo momentutan? Bueno, baduzue, honezkero estreinuan Loa eta Laia. Baina nortzuk ote dira emakume ausart hauek. Badakizuelako kontuak publiko guztientzako ondo datozela, ez da? Oraindik ere balio atzerakoietan bizi garen zareten ez dakit. Guztei begira, aizue, Loa eta Laia. Guri gustatu zaizkigu, eh? Gau beltza, zato zondo pasatzera. Gau beltza, beldur denak usatzera. Bo! Ziur pantalla aldia ekimenean ere izango duzuela Loa eta Laia ikusteko aukera. Eta euskarazko ekoizpenak, euskaraz azpiretzita, bikoiztuta, euskaraz sortuta, hori guztiak konsumitzeko. Irrikaz dauden honetan, hau aipatzen dugu, spoiler gisa, dozen egunotan, kontzunioni tartea eskainiko digulako, baina ez bakarrik euskarari, izan ere, egunotan, pantaila aldian, txikian, sakelekoan, toki guztietan, bertsolari txapelketa nagusiaren finala, abenduan izango dugu, baina bide horretan, geldialdi hainbat, Euskal Herri osoa zeharkatuko dutelako oholtza gainean, gure garaiotako bertsolari on ezagun, berritzaile, ez dakit,
guzti horiek izango ditugunak aste burunetan ere izango delako saiorik eta Amaika Telebistan noski horren berri emango dizu. Baina izue, holtza, pantalla handia, txikia, egunotan gau beltza, arima, kontuak, guk bai, espiritua. Eta espiritu hori aipatuta, berreskuratu nahi izan dugu, ez esan, oraindik ez duzula ezagutzen, enbata dator miniseria jarraipena izango duena, eta jarraipena emateko aurrekaria berreskuratzea zein garrantzitsua den. Zer erantzungo ote diote espirituek Mami Mendi Marku Erkiagari? Espirituak lortuko ote du petuniak loratzea? Edo gerarioak landatuko ditu haien ordez? Kolpez kolperen beste 100 saio gozatu ahal izango ditugu? Galdera hauen eta beste batzuen erantzuna jakiteko, ikus Kolpez kolpe 100. Saioa! Espiritu, oh espiritu! Kolpez kolpe saioak beste 100 atal izango alditu. Begira, nik ez du zure almena zalantzan jarri nahi, baina ematen du... Ixo! Hasi naiz energia nabaritzen. Energia zari denean, beroa zari da zenen kristo nahi ten du, eh? Abanikoa nahi? Ez, eskarrik asko. Ez dut menopausiko itxura eman nahi. Orain, leku utziko diot espiritu gorenari. Ez da izango nire ahotsa entzungo duzuena. Teknikoki bai, ez da? Aberreki, utzi oso, bea baldin bada inguru ontako pitonisariko nena zerbait batek izango da, ez? Utzi? Ados, puntualizatzen ari nintzen, ez besterik. Agur, lurrean bizi zareten espiritu ederrak. Zein ostia da, bera edo bestia? Ze beste? Jode, espiritu gorena. Nik berdintxo ikusten dut, egia esan. Etzigarriak zerate, eh? Oh, espiritu gorena. Eta zuek ere esan agurtu. Agur, oh, espiritu gorena. Gorena. Esan didate, itaun garrantzitsu bat egin didazuela. Ez aldagala. Naroa, programako aurkezle gisa zuri dagokizu espiritu gorenarekin hitz egitea. Bai, claro, beste marroi bat niretzat, ezta? Ea, espiritu jaun goren andre txita gurgarria. Pasatu egin zera, Ziur naiz ez duela atxegin hainbeste pompa. Ja, igual ez, ezta? Espiritu goren, yepa, magizima, whatsapp! Dein azakezue, irde. Instagram, espiritu goren, eta iso, ia zer duen, esateko? Zuen zalantza honi, erantzun baino lehen, hausnarketa bat egin behar duzue. Sakrifizio bat esan du? Dontzela sakrifikatu behar badu hemen jai du, eh? Eta zu? Zeute dakizu? Miren, badakizu dontzela virgina dela, ez da? A ber, berez, virginitatea ez da existitzen. Patriarkatuaren beste asmakizun bat da, emakumeok zapaltzeko. Horretan, arrazoi duzu, baina. Alere, miren. Iso, hausnarketa esan dut. Eta zuk eta biok gero itzein godukun, miren. Eta zein da egin behar dugun hausnarketa hori. Kolpez kolpe, saioa jarraitu alizateko, zuen kontraesanak albo batera utzi beharko dituzue. Ja, ni beti joan behar da, mobilizatu egin behar da, gauzak mugitu behar ditugu, eta bada gutxien esi hilabetez nahi zela manifa batera joan. Ja, ni beti komertzio txikiaren alde eta gero Amazonen erosten ez dut gauza mordoa. Zaintza, zaintza, hainbeste zaintza, eta norbere buruaren zaintza. Nik
feministatzat dut nire burua, baina nire semei egunero prestatzen dizkieta otorduak. Kontrasan! Itxaron! Zerbait gertatzen ari da. Egia da! Begira! Bata dator ustekabea. Enbata dator! Itxaso barea aldatu egi. Kaizo, ni enbata naiz. Joder, azkenian saioak jarraituko duen edo ez jakin gabe geratuko bea? Bai, nola okurritu zaizu horrela bapatean agertzea? Joder, eta esan ezan zidan demorantxo bat pasatea agertzeko, ez da lafiatzen zure plan honetaz. Ara, eskerrik asko, eh? Joder, miren kariñotik benetan, baina Ibai, enuen pentsatzen zure agrepena hain espektakularra izango zenik. Mamik sekulako susto hartu du. Eta okerrena dena, espiritu gorenak hanka egin duela ezer argitu gabe. Zue, ba, behar bada ez dugu behar espiritu gorenik gure etorkizuna ikustarazteko, ez da? Jo, ba, arrazoi duzu, zerretik ez dugu guk erabakitzen saioa jarraitzen duen edo ez? Zer diozue? Jarraitzen nahi duenak altxa dezala eskua. Ez guaz, hain azkar ze uste duzue, badakizu beraz, enbata badatorrela, eta denboraldi honetan izango dugula kapitulu gehiagorik, baina joan aurretik, haizue, enbat kontu badauzkagu, aipatzearen, esate baterako, Luzi Urtubia anarkista ezagunari buruzko zerbait badakarrela Netflixek, horera aipatuko dizugu datu zen egunotan, eta Jose Mari Espartzak berriz ere zerbait idatzi duela migraziari buruz. Ez esan, ez duzuela polemika hau sare sozialetatik jarraitu. Badakizue, gaur badakar eritzi gehiago eta oraingo honetan Confebask bi puntu migrazioa bai, mila esker. Espartza jaunak ez baitu ez hotz uzten sekula, hori baduzu beraz jarraipen egiteko eta gaur kolpez kolpen horri epamenik ere egiteko asmorik badugu. Bukatzaldera, badakizue sormene jaialdia, Galdakaoko udalak sustatuta, besteak beste euskarazko ekoizpenak bai. Baina urte bereziki emakumezkoen ekoizpenak protagonista dituen kultur jaialdia, bueltan da berriz ere, eta edizio berri honetan, nola ez? Maika Telebista, babesle du, bidorretan, gaur adio esateko, Neumak taldearena ekarri dizuegu, besteak beste hori izango delako oraingo honetan, Galdakaon sormene jaialdiak ekarriko duguna. Besterik ez, eskerrik asko, hor bestelan izateagatik beste behin ere. Bagatoz bueltan, gau beltza atzean utzita, bestelako kontuei, eta dagoeneko, ate joka ote den negu gorriari behira jarriko garelako eskerrik asko, hor bestelan izateagatik bakizue aplikazioaren bidez, Smart TV-a, sakelekoan, plataforma sozialetan, hortxe izango zuela, kolpez, kolpe, aio, aio.
Dara matzabuk olkoan.